Kaixo lagun, gaurko bideoan angeluak, angelu baten atalak eta angelu motak zeintzuk diren ikasiko duzu. Horrez gain, angelu garragailua erabiltzen ikasiko duzu. Ados, has gaitezen. Zer da angelu bat? Bi zuzenerdik mugatzen duten planoaren zatia da. Zuzenerdien jatorria berdina izanik. Marrazki batekin hobetu ulertuko duzue. Ea, jatorri berdina duten bi zuzenerdi marraztuko ditut. Hemen, bi angelu sortzen dira, baina lehenik eta behin ikus ditzagun angeluaren atalak. Komunean duten puntuari erpin deituko diogu. Bi zuzenerdiak angeluaren aldeak dira. Bi zuzenerdiak mugatzen duten espazioa angeluak dira. Ikusi. Beltzez marraztu dudana barneko angelua da, eta A deituko diogu. Zuriz koloreztatu dudana kanpoko angelua da, eta B deituko diogu. Angeluak adierazteko letraren gainean oinarririk gabeko triangelua marrazten dugu. Horrela. Ea, angelua zer den ikusi ostean, nola neurtzen diren ikusiko dugu. Horretarako angelu garraiagailua erabiliko dugu. Erdi zirkulo baten itxura duen erregela kurbatua da, eta angeluak neurtzeko erabiltzen da. Hainbat zenbaki aurkezten dira bertan, eta horiek graduak dira. Ikus dezagun adibide bat. Zenbat neurtzen du A angeluak? Lehendabizi atalak identifikatuko ditugu. Hau da, erpina eta bi aldeak. Lehen pausua. Garraiagailua alboetako baten gainean kokatzen dugu, eta 0 zenbakia mozten duela ziurtatzen dugu. Bigarren pausua. Erpina garraiagailuaren erdian dagoela begiratzen dugu. Hirugarren pausua. Bigarren zuzenerdiak zer zenbaki gurutzatzen duen aztertzen dugu. Kasu honetan, 10 zenbakia eta 170 zenbakia mozten ditu. Barneko angelua kalkulatzen ari garenez, zenbakirik txikiena hartzen dugu. Soluzioa. Angeluak 10 gradu neurtzen ditu. Orain, ikusi ditzagun dauden angelu motak. 4 daude. Angelu zuzena. 90 gradu neurtzen duena da, eta aldeak bata bestearekiko perpendikularrak dira. Adibidez, armairu batek sortzen duen angelua. Angelu laua. 180 gradu neurtzen duena da, eta aldeek lerro zuzen bat osatzen dutela dirudi. Adibidez, autobide batek sortzen duen angelua. Angelu zorrotza. 90 gradu baino gutxiago eta 0 gradu baino gehiago neurtzen duen angelua da. Adibidez, izozki batek sortzen duen angelua. Eta azkenik, angelu kamutza. 90 gradu baino gehiago eta 180 gradu baino gutxiago neurtzen duen angelua da. Adibidez, abaniko batek sortzen duen angelua. Orain, zure txanda da. Ikusitako teoriarekin lotuta, hemen angelu batzuk utziko dizkizut. Zein motatakoak diren eta zenbat neurtzen duten kalkulatu beharko duzue. Geldi ezazu bideoa, egin ariketak eta gero eman playari emaitza konprobatzeko. Lehen angelua. 90 gradu neurtzen du, beraz, angelu zuzena da. Bigarren angelua. 30 gradu neurtzen du, beraz, angelu zorrotza da. Hirugarren angelua. 130 gradu neurtzen du, beraz, angelu kamutza da. Laugarren angelua. 180 gradu neurtzen du, beraz, angelu laua da. Onarte gaurko bideoa, espero dut lagungarria suertatu izatea.